El pasado viernes 4 de agosto, durante el lanzamiento de los cohetes anunciadores del comienzo de las fiestas, la concejala Elizabeth Iorria Ruiz fue objeto de una actuación por parte del jefe de la Policía Municipal para impedir que, en calidad de concejala del Ayuntamiento de Estella Lizarra y en ejercicio de su derecho a la libertad de expresión, mostrara y currilla durante su turno de lanzamiento de cohete. Rodrigo García de Galeano Udaltzain buruak politikoki legezkoa den adierazpen bati aldez aurretik ohartarazi gabe eta inolako jakinarazpenik egin gabe, neurriz kanpoko jokaeraz eta indarraren gehiegizko erabiliz erantzun egin zuen, zenbait lesio eraginez, osasunetzean baiestatu zuten bezala. Hori dela eta, Udaltzain buruaren jarduerak eta ondorengo salaketek involuzioa dakarte adierazpen askatasunaren eskubidean. Eta zuzeneko, izendapen baten bitartez kargura heldu den udal langile batek herritarrok aukeratutako zinegotzi bat erasotu egin zuen. Bere eginkizuna hauen segurtasuna bermatzea denean, ez kontrakoa. Adierazpen askatasunaren eskubidea betetzen ari zela pasandako erasoaren aurretik. Beste aldetik elkartasuna eta babesua adierazi nahi diogu Elizabeth Iorria Ruiz zinegotziari gertaera horiengatik Udaltzain buruak haren aurka aurkeztutako salaketaren aurrean. Thank you.